Animalia liuragarria, kolpetik da esnatu. Zolu hotza zapaltzarekin bat, leiotik begiratu. Arrausi luzea egin du, eta atzaparrak luzatu. Ez dakiz zer egin janzten hasi, edo dutxa bat hartu. Oiturazkoa berea da hau, telebista piztu du. Ez dutxatu ez jantzi egon da, ordu erdi inguru. Ordu erdi inguru. Bizilekutik mantxo atera da, jatekoa behar du. Metal preziaturik ez du eta ez da sentitzen salbu. Euriari duta larri, sartutan hartaldean. Plisti-plastadoa ibilera, baldar xamarrean. Dirudien ez ailegatu da, bere betiko bizilekuran. Txirrina jodu atea ireki, ta sartu da barrura. Esan du ama gaur igandea da. Bueno, joan duzti, baina eguldi hobi da, hori aitz importanti da, eta azindare aldetik kopurua goitu da, eta postuk ere goratu dire. Eta makinari ere bai, importanti da ikin da denan laguntzankai, eta hori da guretzaen ben importantina. Pues gaur ikusten alda behi suizak, behi pirinaikak, behi frisonak, zaldiak, manduak, astuak, hauntza enanuak, hauntza ondilak, ardil latxa mutur gorrikoa, ardila mutur beltzakoa, bastanguak, eta loakago gauzak. Idiek ere ikusitugu, ez dakit Oiartzun aldekoak edo zer da, bertakoan dakoa? Oiartzunku dire, eta badugu piki txiki bat botatu eta oain amabiteetan egin dugu pikia. Antolatzen du herriko txiak eta Andreak, nik eta parte duzi hartzen dutena. Parte duzi.
zian Nueva Yorkeko partian, letra larri asko idatzi zian kontu horien gainean. Kalendarioak hau egiten dira horra jatzen dianean. Osoan ez dago dorrerik, hola jauzi litekenik, ametxek ez daukate bikirik, ez hildako ekizenik, egazina gizon emakumiak, jauzten ikusi ditunik, ba alda egunik kalendaiua geratu behar ez denik.
Muy bien, venga. Bai, lasai. Gazterik hiltzeko arriskua omen dute. Ofizio honek bihotzari ematen dion tratu txarragatik. Pita! Naiz eta kantuz nahi bizi. Akordatzen ez txikitan, oraindik lotan nintzela. Aita nintzeko mostertan, beia jazten hasten zela. Ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela. Etxez etxean itzeko, esne saltzaile bezala. Hola, krabate. Da famoso. Begito duetua! Ya que te graba, mira, chupa cámara. Brino na techo. Ono na techo. Amatzen patezen, ez nimarruten zaindari. Amak ez zion ordea, inoz egiten lanari. Musutxo bat eman gabe, bere seme bakoitzari. Ja, guaine bina, jale hori. Etxez etxe timbre jota, portaletik portalera. Kaixo egunon zer moduz, botesilazo galdera. Irudi barre bat eskeniz, ez niarekin batera. Ta beraien agalduta, hiltzitzen ziren etxera.
izan zaien langintza, ez omen zen egokia, letarrikak hartu zuen, esne marmiten tokia, da pena da garaiaiek, akordatzen egotia. Zer dira, zuriak? Bai, Zer bakarritu zuen? hiru, eta aurrak. Eta zertako izaten duzu hauek? Zorun egoteko. Eta jaten duzte belarrak eta sasiek eta denetai. Bai. Iraganeko ispituan, urteko pasaketan, jabetuz, airean ez dagoena, izanaren sormena. Ta gaur, hitzaren erronkan, zuzaitut gogoan. Biziz, itxurak galdurik, urteko pasartean. Faldiek. Edo poniek. Egiaren begian, dituen apustua, zure zuzko musua. Ta gaur, denbat bailitzan, ez ditzurire izan. Ta gaur, idatio denire, urteko pasantean. Begira, zorionaren bizia, amodio estia. Lotaz, egindako amorrua, bitzearen errua. Kaixo, Mai. Gutunez, barkazioa laraziz, berriz nahian aziz. Ostoak jausten diren artean, urteko pasartean. Ta gaur, zure argazkilera, eskuaren lomaldan. Nola, hartu ote bide, urteko pasartean. Aizu mutil, etorri hona mesedez, egarri naiz, nahi dutase. Apaleko boltilak, niri begira daude, argaitzatu eta edan, esaten didate. Baina ez pentsatu gaizki, usteak beti usten. Enaiz alkoholzale, nahi dudana da pixkat alaitzea, lagunartea, ongi pasatzea.
dakizu prestatzen koktel berezirik. Baso luzean jarri ron eta pipermin, ta gero bota ginea eta vodka eta whisky eta maidazu niri. Baina ez pentsatu gaizki, usteak beti ustel, naiz alkohol zale, nahi dudana da pixkat alaitzea, lagun artean ongi pasatzea.
Begi jantzita jo gara behin eta berriz Kajauna gazten urdatzen zen atzera Nola zazpi! Laura mutio! Bidean kalean Baskatzen gizketan Benetan Itxura zainduta ere Auzo zaian abaia zen Guregan Gatzen kontzientzia gorroto bat aitikia Sortu oiziren nazirik gure baitan Eta bertan dira ute oraindik ere Gazen kontzientzia gorroto bat aitikia Sortu oiziren nazirik gure baitan Eta bertan dira ute oraindik ere Arataona, balduen antzaz Arataona, azkara lantzaz Inguruan iso, eta ezin garriz Basako dugu, espiritalari Ezakigulako, ezagoela ino Gu besterak, ezaren gainetik Ibidatekenik, mundurazonetan Bizitaitekenik, eta bizitenik Gu besterak Lardigute, ziria sartu Bakarrik gaudela, uste dezagun Behar bada, aldo egin gaituzte Hala ere, zira dute Ezakitelako, ezagoela inor Gu besterik, ezaren gainetik Ibidatekenik, mundurazonetan Bizitaitekenik, eta bizitenik Bueno, Andrea, bigarren urtez Hacienda feria antolatu duzue edo duzu? Ez, antolatu dugu, erran bartu. Bueno, nik egiten dit parte handi bat, baina bai, antolatu dugu berriz ere, bai, bigarren urtez. Bueno, nola joan da gaurko eguna? Ongi, egudia goiz-goiztik ona dola ikusita, pues erran dugu, ja, 160 gurale, orduan gero ja espetu behar da jendia etortzia, ja goiz-goiztik azina jetzen ibili da, orduan ja, konten, nuaingo zaitz konten. Torri den haziendakin ere konten? Bai, aitzongi, gehien eskunak ja izena manaziten, gehien eskunak ikusitu zuten bazala ja kartelak prestauden lehenagotik, eta ondarko momentuan pare bat etorri die gabe, bino, bueno, pues, pasaden urteko nik uste animaliko puru gisarat. Jendean parte hartzea ere, ikusten dugu jende hau nizabilela, ez? Bai, bueno, bagenitxun aldi beran bertze ekintza batzuk ondoko herrietan, eta bueno, ezkenun espero horren bertzeko jenderik, baina, bueno, ikusita emaitza bai konten, ahitz konten. Bueno, eta aurten zerbait berezi ere, harri tiretzen nahi dire hor? Bai, pasaden urten karri genuen iriparia, eta urten animatu bertziela berriz, baina egin nahi zutela ja, beraien, ikuskizun pixko bat hemen, eta botzioten nerekin batera feria antolatu denari apustua. Baietz, beraiek idiekin, harri tiran, tratorieri irabazi. Eta hortan da biltzuten momentu honetan. Bueno, eta gero zer? Gero ez, hau bukatuta, ja pentsatzen dut nagusiak hazinda biluin entela, etxera erretira, eta gero 2:30-3 aldin hemen dugu eskolko jangelan Bazkari herrikoia. Bueno, udaletxiak ordain joiten die Bazkaria, parte hartzen duten guziei, eta Bazkari ekologikoa omen. Bueno, eskar mila unitz, eta ja hirugarrena ere antolatzen Durik duzue. ezin, ja bertan egin naiz. Ibai bat prestatu dut nire lagunekin Horien gabez mentik ez zer behar den egin Egongo nintzateke nahi bai eta ezin Horregatik hobeto denok elkarrekin Horregatik hobeto denok elkarrekin Horren esango ditut lagunen izenak Lehena talde bizturrenak
Lakoste bestea eta ara laugarrena, Mitsubishi du horrek bere abizena, Mitsubishi du horrek bere abizena. Zurekoako dira hori ezin ukatu, baina izenak oraindik ez dira akitu. Ni konpo
Emozionantea gonda? Ba, bastante. Negatu zara zu edo ez? Idiak bertzez, pizarro du bine bertzela ez. Bueno, nola gelditu dire? Traktorik irauzi du 33 puntukin, eta idiak 31 galdu.